Bueno, Fundizio Musika Elkartea azkenean da zestuko talde, kultur talde eragile bat. Digamos que ofizializau zena 2019 urte horra ziginan, digamos, formalizatzen asuntua. Baina hau dator, 1980 urtetatik, Linton Town, hauek hasi zenetik, digamos, hor beko mata erotikan. Gero, digamos, que hona etorri ginen 86 aldian, eta, bueno, beti izan da holako espazio bat, musika inkietu bidea eduki deunantzako leku bat, eta, digamos, que Fundizio Musika Elkarte bezala ofizializauko ginen 2019, eta objektiboa zen, pixkat kultur talde eragile bezala funtzionatzea, eta gaur egunean gaude 30 bat pertsona, eta azkau 2 espazio, ontako, eta pixkat hori da. Eta hau da azkenean leku bat, musika inkietu dira azkanantzako, leku iriki bat, anitza, eozein herriko eozein entzako irikia dana, eta pixkat hori da zestuko Fundizio Elkartea, digamos, talde eragile bat, asmoa dakauna, zestuan oso potentia izan dena beti musika, horrei segida bat emateko eta denborakin gauza pilo bat antolatzeko ideak eta zeak, eta bueno, eozein herrikontzako irikia dan espazio bat, eta hoxe da gutxi bera, Fundizio Musika Elkartea. Gaur egun, Ibonek esan duen bezala, 2 espazio dazkau, hemen atzean dakaun lokala, beko lokala deitze zaiona, eta atzian justu dago beste zatila, moain dala urte eta erdi edo lortu dana, eta, bueno, lokal hortan ibiltzeia, zestuko taldiak ensaiatzen, bai hemen, eta bestiak, 2 lokaletan. Gau deten bezala, moain dala gutxi beste lokala hartu deu, justu honen atzian da ona, eta lokal hortan moldaketa batzukin berri izan dira erabilgarri egoteko, eta hori dana auzolanan bidezin da Fundizioko jendiakin eta danon artean elkarlanean. Eta baita ere momentu aprobetxatzea esateko, Fundizio Elkarte bezala eta ofizializau zalare bai, eta 2 lokal hauek eta dialare bai, irikiak diala, herriko eozein pertsonak balimaka inkietu di musikalak eta porque bai egia esan zestua, herri oso potentia izan da musika mailan, ez da oso biztan legutxi izan, beti hemen inguruan komentau izan da gauza bada ez, zestua nola oso jende gutxi, baina ontxe momentu honetan bertan zenbat talde gauden eta zenbat musikari DJ-etatik hasita, osea, eta pixkat aldarrikapen bezala, baita ere mezu bezala herri izateko, hau irikia dela eta eozeinek honea tortzia dakala, eta horren arira pixkat, Fundizio Feste pixkat lotuta, esatia baita ere, maiatzako eta 3 inguan Fundizio Festeko irekiera izango ala, lokal ontako ate irikiak, eta horre bai esatia jendiai, balimaka inkitu du musikala balimazka, o dudak, o pixkat tiratze balima jo musikak, eta baina igual lotza mate jo, ez dakit nola sartu o nola, deialdi jaitia jende horrentzako ere bai, egun hortan honea etortzia, hemen ongoala ate irikierak, eta nola funtzionatzen gitarra amplifikadore batek, bateri batek, mikrofono batek, zea bat, zer gauza, irikitan goala, eta jende danantzako, herri dantzako dan erramienta bat, hori bultzatzeko, musika inkietu bidazkanak, eta hori izango litzakela egun hortako irikie. Ibonek aipaudun bezala, goizian zehar lokalan ate irekiera jardunaldiak egon goia, eta ondoren 12 aldea, ustekabe txarangakin danok elkarrekin hemendikan abilauko gea laiakin ardo daztaketa, eta arratzaldian, 5:00 gaztetxian, mise eta harima taldian kontzertuak egon goia, 8 aldea plazan Argizulo Dub Station egongoa tartian Fundizioko jendian parte hartziakin, eta ondoren plazako kontzertuak hasi aurretik Fundizioko DJ-ak egongoia, eta plazan 11:00 burutik eta minen kontzertuak egongoia. Eta azkenik eguna izteko DJ-an pintxadak ere egongoia berriz plazan. Eta hau dana esan da, animatze zaituztegu Fundizio Festea etortzea, baita ate irekiera eta lokal berria ikusi, eta
gurekin pixka hori elkarbanatzea. Ibon, zerbait? Ez, hoxe animatzia jendia, eta egun politia izango ala, eta denok alkar ikustegan, nagoz ondo pasatzen.